Ongitorri dan hori txukirratira geurie eta zeuena da irrati honetara. Gaur osta betor da geugaz, Iñaki Zaziain. Zubera dau, elkarrizketatuten geure bermiotar ilustrienak, ezeunenak edo beintxet ardure gizien dakoienak. Edo interesantinak bebai. Gaurkutan Izaskun Bilbao Barandika gazdator. Beran kurrikulune zabala da, bai aipatutekue, lehenengoko emakumie esan zan, 27 urtegaz, 1987. Aurkeztu zan, esan zan lehenengoko emakumie aurkeztuten Bermioko udaletxera, alkatetxara. Ongitorri dan hori, aurguez, Iñaki egaz berbetan, amen, txukirratian. Bermiotarra. Beti. Nungu zara? Aman partetik txokonekue eta aitzen partetik makailonekue. Esaten dauie Izaskun bermiotarrak espezialak gari zela. Alan gari ez? Bueno, ni pentsatu nortasune dakule eta hori gauze balizotzu da. Eta zuretzako zer da Bermio? Bermio niretzako da dana, da neuretxie. Eta bermiotarra esatie? Bermiotarra esatie, konfiantzaz eta identitate bateraz mundutik ibiltzi. Entzun dozuien moduen gaurko bermiotarra, Izaskun Bilbao Barandika. Ondo etorri Izaskun eta eskerrik asko gureine etorti gaitzik. Eskerrik asko zeuei, konbidapen altzik. Bueno, badakizue bermiotarrak protagonistek garan mikrofono honetara. Kontrol teknikuen betikulez guitxi daku, produzioen iratxe barnetxea eta Iñaki Zaziente etxea mikrofonuen eta saio honen lemie aurrera eruten. Bago ez, gaurko bermiotarragaz berbetan. Zeran zauz Izaskun? Ondo, da zeuek? Gau behamen, ederto eta benetan gusto bat zeuga zoti lehenoko bidarrez pentsaten dut, ez da? Bai, lehenengoko bidarrez eitzuki erratian nagona. Vale. Bueno, zeuri zorzertzu kontaku, ez da, kurrikulun hortik inzu investigapurtzu bat, eta ia espagaran erretuten dakuzen datuekaz. Seguro esetz. Zuzen bidien edo deretsue lizenziatu zara Deustuko Unibertsitatetik, eta enpresen kudeaketan masterrabe atazu Euskal Herriko Unibertsitatien. Gaikuntza nazionala dauen toki administrazioko funtzionarioe zara, eta Kortezubiko udaletxeko bai idazkarize eta bai interventorie zara. Bai. Gero, 27 urtegaz, guitzik izan dagoelez lehen, ordurarte, lehenengoko emakumie Bermeoko alkatetxerako aurkeztu sana izan zinen. Oposizioen geratu zinen, zinegotzi moduen, 1987 1988 arte. 5 urtez, Eusko Jaurlaritzako Kultura Saileko zerbitzu zuzendarize be izan zinen. 94. urtetik, 96 arte, Kortezubiko udaleko idazkari kontu hartzaile izan zinen, lehen esan dugun moduen, gero eta 98 arte, Herrizaingo Saileko zerbitzu zuzendarize izan zinen, Eusko Abertzaleak taldeko legebiltzarkide izan zinen, 98tik 2019 arte, batzordekide gizabe, jardun dozu, hainbat batzordietan, Ganberako Nerkazaritza eta Arrantza batzorditako lehendakarize be izan zinen. 54 urtegaz, Eusko Legebiltzarreko lehen emakume presidentie izan zinen, hemen be lehengokue. Parlamentuko 25 urteko historian EAJ-ko Juan Maria Tutxa, Joseba Leizaola eta Juan Jose Pujana. Eta PSOEko Jesus Egiguren ordezkatuz. 2009ko hauteskundetan legebiltzarkide hautatu zindu esanien, 11 urtez diputatu eta 4 urtez presidente izan ondoren, jesarlekue itxitzen dozu eta Europako Parlamenturako jauzua egin zenduan, eurodiputatu izan zinen. 2014tik aurrera Europako Parlamentuan jarraitu dozu, Eusko Alderdi Jeltzaleko eurodiputatu lez. Ize, ointxera artez da.
Bai, haulan esan da, bai. Zelako ibilbidea, Bai, da egiz esan, hasi nintzenien, enauen pentsa ino solako ibilbide okingo nauen, nik sarritzen itzaldirek eta jente gaztiegaz berbetan nauen esaten. Da, zuen ze momentotan pentsatzen duen politikari dedikazio hori okitzen, eske, inoiz, ez dut pentsa politikan okingotela hori dedikazioe, baina gauze bat etor da bestin atzetik, eta, bueno, zuke aipatu da zuzen leko guztietan egoteko aukera, eta suerti eukido. Eta gaur egunien kargo guzti horreia itxitze, zer itzen dago Izaskun Bilbao hauek? Bueno, Izaskun Bilbao honek momentu honetan eitzen dago denpora apurtzu bateraz disfrute, orain dela egun gitxi jubilenai ofizialmentien, eta holako aparteko gauze batzuk eitzen nau, bai jastakote implikazio hori. Zuk aipatu duzu, 27 urterik ize orain arte, 24 ordu, da urte osuen ardurekaz, da denpora apurtzu bizantot niretzako be. Abizen bizekaz deitzutie guzaten jatzu, ez da? Bai, beti, eta ganera esan bidot, presidenti esan naitzenien, claro, hori impacto bat esan zen, eta berri guztitan, Izaskun Bilbao, eta baten ailegan aitzen etxera da amak esan zuten gauzetzu bet. Dana da Izaskun Bilbao, da aman abizen arondo ba. Da esan otzan ama, errozoi guztiz edakozu, eta gaurtik aurrera, esangot, aman abizen abe, aurkezpen guztietan aitzetuteko, eta ganera, pentsatu dela, homenaje bat, ama guztizek, amuma guztizek, eta andra guztizek bizoiena. Dorduen, hortik aurrera, beti Bilbao barandik. Da ganera Bermion, ez da? Ama eta konpapelagaz. Bai, alan da. Amak eta andra guztizek Bermion okin jauien papelagaz. Pentsatut, inoiz ez du lehen neiku errekonoziku. Nondi datore Izaskun, nor da Izaskun? Bueno, Izaskun da arrantzeleen famili batetik datorrena, eta andrak portuen biharrin jauien andratati datorrena. Nire ama portuen egonda, nire amaren ama arrainez altzien, hainbet urtetan karruegaz Gerniken. Orduan, nik ikusi dut nire txien andrak biharrien, darduri hartzien beti. Askotan entzun jatzu, esan dotzuiena etxien, bai zeuri eta bai zeure nebari, ez dakizilean oraino helduko zarien, ez da? Bai ezaztuteko nondi zatozien? Bai, hori nire txin esan da urregorrizko esaldi bet, eta sarritzen, hola nitz esan du, zeitzit inozku jau guri. Txikitzet, ez du entenidu inoiz, bai, nagusira osaran nien enteniten zuzeitzik, eta horrek lagunduten txulekon bardin da, nora llegaten zaran, beti zeure hankak lurren okitzen, eta ezaztuten benetan nor zaran, eta zeure ingurue, bai, familize, lagunek, eta zeure jatorriz ere jaboten bide moduen. Horti lehi dudot, zeure lehen diruek, bueno, Bermion hori lehen beti zatezan dan, ez da? Bueno, geure denporatik atzeran, txerolan, lehenengoko diruek, fabriketan ez dutzeten daulan. Bai, uden hitz esan du lagunek eta ez dutzeten doina akordaten nahi, esaten zien 8 peseta kaja bakotzeko 100 kajagaz, eta lehenengoko sobri ondio gurundakot esan zan marroitzue, hori bakizu zueldo, azteko zueldo esatilez, eta bai, hori esan zan dela hori bezin hauen diru. Zelako da zuretzako emakumie edo Andra Bermiotarra? Bueno, Andra Bermiotarra niretzako okintzoten irudi esan da Andra beti biharrein jauen Andrie, eta afektuek eta emozinuek eta etxie zaindu dagoena. Amari sarritzen esaten zet, ama, zuek esan zarie mundukorik administradorik onenak. Ze ez da oiokitzen zan sueldo fijorik, itxosotik ez da bizakitzen zan zenbat diro ailegauko dan, bai eurek eitzen zan dauie bihar guztize, horregaz administrazioaz jateko, jazteko, imiek eskolara botateko, eta bizimodue aurrera eruteko. Gizonak, itxo zuen, da diru irbazten, bai Bermion administrazioa erundauinak, eta etxiez agondauinak, batez be, Andrak esan diez. Da politikera sartutie, nondi datortzu zuri hori bokazioe politikina? Bitu, egiz esan, nire etzien ez dut politika bizi izan momentuen,
beste etxe batutan bizitza esan dan moduen. Bai, klaro, Franco hilzanien, gaztie, orduan bizi izan genduen movimiento guztizek, bai herriezen, bai beste herri batzuetan, eta horregaz movimentuaz, nik aukeratu inauen, arriokin hauen, zeintzuk ez ziren egure guztuko, nik dana moduen, batzar guztizetan, asambleetan egon naitzen, eta gero egiz esan, neure lagun baten bitartez eta, Eusko Alderdi Jeltzalean hasi nahitzen sartzien batzarratara zuten, gonbidatu izatezen nahien arteara zuteko, ara, bestera, da guztain jazten hori movimentu. Bai, enauen pentsan neure etorkizune hori esango danik. Batez be, interes ez dakit pertsonala izan zalakon. Eta hordik, lan hasi nahitzen, bai. Eta gero, 27 urteko neska gazte bateri dinotxoie, iagure badauen, lehen postuen jutie, Eusko Alderdi Jeltzaleko listetan, momentu haulan gaz baten Eusko Alderdi Jeltzalerentzako, batez be Bermion, eta, ez izinuek eta gauze guztizekaz. Bai. Eta, lehenengoko postin juteko udala zelan izan zen momentu hori? Dinotxu jenien... Egiz esan nik, deureri esan otzain, ez dute enteniten ondo zeitzik, ni egongo da beste jente geiza hau eitzeko. Eta, azkan esan zuti ez, pentsatzen du momentu dela komplikaue, estizinue, atzetik, eta Bermiope etorkizunerako bidauela beste ikuspuntu bat, beste idea batzuk, beste egiteko modu bat, egiz esan, apostue momentu horretan izauin pertsona guztizek dakoie, nire rekonozimiento guztize beti, eta batez be, nik egiz esan oso balientik izan ziren. Herrizek ezauen ulertu. Batetik, movimentu ezuk esan zuen moduen komplikau esan zen, ez dizino bat, eride asko, politikik mine izauen herrizen eta familizetan. Herri konservadori be bai, ez da? Momentu horretan, bai, esati andragazte bat esperientzi esan zauen, ze esperientzi dako, zelan erungo da horrek gauzek, Andrie, txikize, argala, dinot, hau broma modure, dinotena, eske dako reperkusio niogeiz, orduen, impacto handibete esan zen herrizen, denetarik entzun zen, eta, azkanen, 500 botoko diferentziz egon zen, eta jente askok ezagun ulertu, eta, hori pasa zen, eta ni pentsan hauen, momentu hor, zinegotzize, eta hor aldatuko da, eta, bizizek aurrein zauen. Asko pentsa bizan zuen, jutie ero jutie listetan? Hor momentuen lehengoko, eurekaz berra entzegero pentsan hauen, badakit, zaportzu bezigidu dutia zelan eitzen dauen udaletzeko gauzek, pentsatot beste era batera eta emakumbi eta pertsona gazte baten irudiz egaz eta pentsamentu egaz be aldizela herrireko gauze beste era batera egin, eta desizinu hartun da gero, konfiantza osoz. Zun nintzen, bai. Igual esango lekidu, herriz ez dela egon preparata momentu horretan? Ni pentsatu dute esala egon herrize preparata. Ze gaur egun gazti esatie, Andri esatie, balorie imitzie da, ez? Kandidature leko guztitan. Bai, horretan urtietan, estereotipu esan gizoneskue, ganera nagusize, eta andra bat esati da ganera gazti esan entenidu. Bermioko udaleko eraketa politiku be total desberdine esan momentu aretan, ez da esan egote esan gaur egungo partido gitzi, ez da, Euskal Alkartasuna, ero Bermioko aberkideak ordu didakot, zeizin egotzi, Jose Maria Ormaetxe esan zan alkate, zuek Eusko Alderdi Jeltzaletik bozin egotzi, herri batasuna lau, Euskadiko Eskerra bat, eta Partido Sozialistak bat, ez da? Koalizinoko gobernu, Ojeda, eta Jon Arenal Euskadiko Eskerrakue pentsatun dut. Koalizinoko gobernu onzan hor? Herri batasuna gazez? Minorizen onzien gobernaten? Akordu egon zan, baina nahi akordaten esan da azkanin botuk emon batzoien edo ez dako targi ja momentu horretako datua. Bai egize da, alkarregaz egoten ziela. Eta atate esan zuen zegoen proposamenak aurrera?
Bueno, denetarik onda horre, ez? Eske, nitakoten akordue bebai da, adibidez, ojeda aipatu dugu, alderdi sozialisteko, eta gehiago ez da egon, bai oso gizon baikorra, ganera, eta akordo batzuk, bai, herrizentzako onak esan dizenak, bai, beste batzuk, ba ez. Azkanien maiori bete goten zan alderdi gehien aukin joen zinegotziekaz, eta, bueno, denetarik egonda, bai. Bai, gauze batzuk kobratzen dut, euskeraz enbiar bada dana, edo euskeraz erderaz hasikera baten, jentipe enteniteko, eta hor, egon ziren, gaur egun ondino dauzen ez da baidak. Bai, zu zeure lana okintze, funtzionaizi esan da, zer mobiditzu beste bide batzuk hartuten, ez da? Largatena bizize, zate baterako, zeure lana, lan eroso bat, etxetik urre? Ezken nik ez dut inoiz erabaki ze edo non egongo nahien. Hemengo zinegotzi zen, bitxartien proposamen hain jostien kulturako zerbitzu zuzendari esateko Gasteizen, nik enagun ez erreskatu, eta ganerazun nahi zen bertako konsajeruk esan da urte bireko, luzetu izan hori. Hori amaitzute gero buelta egin nahitzen, kortezuen hon nahitzen urte bete, eta pentsatuta, nire bizimodo normala errekuperadot barriro, eta urte bete garrenien Juan Maria Tuzak deitu dozten barna sailarako. Han egon nintzen begaragaz legealdi akabarte, eta, nik pentsatuta, barriro bueltatuko nahi kortezu bire, eta zin nintzen nire pauso batzu pemoten, eta legebiltzarrerako proposamena injostien, zerrendatarako, eta holan etorri da dana. Eta nik ez dut desididu inoiz, neu esango nahi presidentie parlamentokue, edo gudo zuen Europako zerrendatan. Ezke inoiz ez dut olakori pentsa, eta dana etorri azt pentsabarik, esan da. Beti pentsa doz, zeuzet provisionala dela politikan tokai azte zen gauze guztizek. Eta Andrizati gaitzik inoiz esan zara diskriminatu politikan? Bai. Eta ni pentsatzen dut zenbat eta ardure gehiagokin politikan, eta pentsatzen dut bizimodo normalien bebai diskriminazio gehiago sentiten zule. Batzutan broman esaten du, egune baten inbidot, astu orduko pasa jazte zen gauze guztizen liburu bat, ez? Bai, azkanen da niri eta beste emakume guztizi. Bai, klaro, kontutan izan da, gobernun izan nahitzela zuzendaririk gaztiena, legebiltzarreko lehenengo presidentie, bai, handara guztizek entzaue moduen, edo komentaizuek, edo feuek, edo identifike be zeusarana zuzendarize, edo ulertu bez, edo pentsa ondino estereotipue gestino bat eitzeko esan bidela, edo goitzi behitu ez da. Handize, eta edo batzarratara, edo aktoren batera zuen, eta zuzara zailburuen maztie, parkatu ez. Zuzeran danez nahi, edo legebiltzarreko presidentie nahi. Edo lekutera zuen, eta danari eusko emon, eta justo, zueliaten zanik, edo komentaizuek bebai. Komentaizo neiko gogurra bai ez zure bizten, bai atzetik, eta olakoek bai bizi izan du. Ez do pentsaten dauenik emakumerik iritsi denek olako ardureko kitzen, inoiz ez dauenik diskriminazio hori esentitu. Eta beti esaten dut, ni barne zailen emakume bakarra esan haitzen, eta hori izan da departamentu bat, non beste guztizek hartun eta tratatu eta ni nahi nire beste zuzendari gizonan moduan. Aur bai ez dut inoiz sentitu, diskriminazio bat bez. Eta lehen gunien entzun hauen beste irrati baten, zien horan alkate batzuk eta zinegotzi batzuk, emakume esku danak, ez da? Eta danak esatezan dauen gauza berdinek, ya vas vestida de manera normal para ir a esa reunión, o dónde has dejado a tus hijos para poder estar aquí. Hablan irulau gauze estereotipo, ez da? Gaur egunekuek, Bai, lehen, orain, eta hori aportzu kostako jasku, anekdotak, nepa dinotzut, inoiz hartun dut mensaje bat, gizoneskuna, esaten,
asko guztaiaz gaur erunzun sandaliak etanik. Gaur, ze sandalia eruntut. Ez? Gizonezku da. Osa, pentsatzen du, sarritzen, andrak ari zela, fiketen gari zela. Baina, danatariko dago. Edo, pertsona batek esan ostenin, behitu, dakitz eruten zuen gauzedanak. Ez dakitz argi zerrezaten zuen. Bai, badakitz eruten zuen gauzedanak. Eta holakoek pilo bat. Niri, lehenengo komentaizu inozten personie erropari buruz, gizonezko bat esan zen. Egun baten, urten nauen goizien, dau, legebiltzarkidi izan haitzenin. Irrati baten, gero elkarte bategaz batxarra, okin hauen egun bet, soratutekue, eta gauien, goratzen Telebilbauen, da esan hau, bueno, basiko bat erungot. Traje balz bat, da kamiseta zuri bet. Da danatan bardin, enagoen pentsa, Telebilbao ikusten daunak, beste gauze bat ikusko dauni, beste telebista bat. Da esan zuten izaskun, aunque sea pañelotxu beturun bide, erropi diferente erutuko danik, zer? Parkatu? Bai, Bai. Bueno, holakoek dakuz, ni pentsatut emakume guztizek, eunka anekdota, ez da? Eta, bueno, horreitzik inbizu hori armaizora sartun, eta, pentsabez, bai karga hori, da, diferentzia handi bet gizonak, eta Andra Marti. Parlamentuko lehen antzazko presidente esan duzun moduen, aldaketa gune bat zan, emakume bat olako postu baten oti, ez da? Bai, behitu, gaur egun berba asko itzen da akantilado de kristali buruz. Lehen zaten, el techo de kristal da, bandarak ailegaten grizien leko batera, eta horti gora pentsale kosteitzen da ailegaten, ez? Akantilado de kristal da, krisi bat dagoenien errezau da handar bat imitsi. Eta ni pentsatot, momentu horretan bezan zan akantilado de kristal. Momentu izan zan itzela, legebiltzarrien, hauteskundek Eusko Alderdi Jeltzaleek irabazi zauen, Juan Mari Atutxa esan zan hautagaile presidenterako, bedatzi bosketa egon ziren, gehiena ezagun okitzen alde batetik alderdi popularrak eta alderdi sozialistak esaten eutzoien, bueno, ez dagoelakon disolbidu grupo parlamentaizue herri batasuna, enteniteko, da gero, bueno, honek, esate zantzoi Juan Mari Atutxari esolan argi, bai, ez zui eukingo gure botue, zehazkanien esan zan etan atxien gogorren ibilzan zailburue, eta hor berak moztu zauen operazio bat, operazion dirugitzi, esan zan, eta kofinanziazien nuen estruktura guztize. Orduen, alderdi batzuk eta bestiek, esaten neutzoi, arrazoi desberdinek aitzik, eta bitu, zelako aldaketa ez, batzuela moten botue. Bedatzi bosketa egin ostien, gure legebiltzarreko reglamentuek ez dako soluziorik horren aurrin, inoiz ez talakon imagine olako situazio bat, eta orduen pentsaz hauien ni proponitie. Da ninteran haitzen, horregaz, ordu lauren lehelau. Eta krisi itzele gonzalez, andra bat. Bai, hor momentu enkuadran haitzen, Ana Urkijoaz. Ana Urkijoaz da, emakume bakarra eta lehenengokue atletiko presidenti izan dena. Ze momentutan, atleti gondanien, bueno, total txarto. Da sarritzen geure artien, topo itzen gendunien, olako komentaizupe itzen gendu zen. Eta gaur egun, gaurkotasune emoteko horreri, akantilado de kristal horreri, zer pasada fiskalagaz. Bueno, fiskal bat kendude, da emakumezkoa llega da, krisi baten hostien, ez? Eta teorizek, orain hori teorizatu egin da. Eta teorizetino, da akantilado de kristal, andrak imitzen diez, krisis baten atxien, barneko pentsamentu daulakon, igual errezago dela momentu horretan frakaso bat okitzi, ez? Teori bat eta horren guztien, kasualidadie, eta fijeten bagari zer pasazan, zer pasazan Brexitegaz Inglaterran, eta, bueno, hainbat adibide dauz munduen, eta hori Holanda. Zer itzen daue parlamentuko presidente batek? Bueno, parlamentuko presidente batek lehela hoitzen dauena da, legebiltzarraren representazio eruen, plenuek ordena eta kontrola,
Eta nire kasuen 3 ardatz nagusi okin nauzen. Batetik, programa bat martxan ipini, hasi zan Juan Mari Atutxa bera presidente izan zanen, baina aurrera eruen legebiltzar esateko legebiltzar biztan lehen herritxarran legebiltzar bat, eta orduan martxan egin gendun transparentziaren eta parte hartzeren han betresna, eta sarituak izan ginen ganera olako kongresu baten Parisen, Isile Molinon, eta Naziones Unidasen egon ginen gobidatuta 2 hitzaldi emateko. Eta programa hori, transparentziarena eta parte hartzaileena banatu gendun, estadu mailan erkide guztietako legebiltzarretan, adibide modure, bai adibide modure ere gonbidatuak izan ginen Amerika Latinako hainbat herrialde kongresu eta senatuetan be. Bigarrena, nik izan nauen, nire lidergoa izango zala emakumearen irudiegaz, en femenino. Naiz eta gatzau izan, handrak ezin zule renuntzizen gure balorei, gure autoridadie eta gure gestino egiteko. Hainbat programa egin hauen berdintasunaren inguruan ere, eta batez be, sensibilizazio hori, eta orduan kuadrazan ganera, beste erkide guztitatik 5 emakume izan ginela, eta hor Salamankako deklarazio bat aurrera gendun, batzar nagusietako presidenteekin ere jardunaldiak antolatu, azkenean balorean ipintzeko emakumeen papela. Eta 3. terrorismore biktimaren enkargu bat eduki gendun, eta hor erakusketa bat, eta gaur egun, azkenean estatuko elkarte guztiekaz, eta gaur egun legebiltzarren aurrin dagoen Cristina Iglesiasen eskultura hori. Bai. Historia bat dago, ze asko kostatu zitzaidan beragaz berba itxie, bai horretako gauerdiko iparrorratza izena, brújula de medianoche. Eta harri eukin hauen, Andrasku izan bezala, eskultura hori egin behar dauena, erakusketaren komisaria be emakumezkoa izan zen, eta legebiltzarrien dauen nire erretratu be emakumezko batekin zauen, aukaluluk. Ederto. Eta ordena manteniti legebiltzarran erreza da? Edo batzutan junitzen da? Ez da erreza, baina ni pentsatot lehenengoko momentotik inbizule artestu. Nik inoizin jot, ikusitze jentik berroetan segiten daula, neu izilju, jentik esan arte, bueno, zer pasaten da, da orduan esan, ez pasau zizilik, ez to segiko, da zeuek ikusi. Bainik, adibidez, inoiz ez dut itxi insultorik, eta gaur egun, adibidez, kongresuen entzuten dotezen gauza asko. Pentsatot odiri bideratu egin bidela, ze hori azkenien da herritzarran instituzioaren irudie eta zuk da kosun ardurie jentieri beste politikaren eta pertsonen irudi bat emateko handize da. Eta ni pentsatu moztu egin berdala lehenengo momentutik. Eta ni honan erunero nire presidentzize. Baizelako zelako eredu dauz emoten, ez da? Ni pentsatu dut lotxagarrize dela, eta badinotzu sarritzen, ez dakit, deformazio edo ni holako mai baten egon nahielakon, pentsatzen dut, nik hori sekule enagoen onartuko. Edo ingo nagoen para, edo pleno suspendidu, edo beste edo zer gauze bai aurrek, ezin ez tolera gaur egun. Irudize da txarra, politikaren irudize, instituzioen irudize, eta askanen pentsatu dela kaltegarrize demokraziaren txako. Zer jentik pentsako dugu danatiz bardinek, leko guztietan, eta hori ez da kaltegarrize da, ondo eta egunero biharrien dauzen pertsona guztientzako, politikan dauzen pertsonentzako. Gune askotan Andraskuen arpi edo eredue izan zara pentsatu zu inoiz? Bueno, ez dakitze, esan banai bai, nik arriokin jot handaran lekue reivindikin bidela, eta handarak dakusen baloriek aurrera eruen bidezela. Nik beti okin jot arri bebai, autoridadie errekonoziteko,
enaiela konportako edo neure moduek ez dizela izango normalien gizonan irudizelez, ez? Bueno, guk beste era batera, edo beste modu batera eitzeko aukera daku, eta ezin dugu horrerren utzize. Ez hori bakarrik, sarri askotan pentsatu, bueno, edo eitzen du Andran revoluzio bat, mundu kanbizeteko, edo hemen ez dauz erreginik. Gaur egun, gerran irudize, gizonan irudize da. Non dauz Andrak, gero eta gitxiau. Eta zenbat eta radikalizazio gehiago, Andra gitxiau dauz. Bai, aurrek usten da. Eta ongizate gitxiau. Eta munduko estudio guztiezetin joie Andra dauzen lekuen, eta bai enpresak, bai elkartiek, bai Amerika Latinako programa, hainbe programatan dirue Andrasko gestionaten badau, askanien ongi izatie zabaldu eitzen da. Beren familien, beran inguruen, beran komunitatien, eta ikerketatin joie Andra dauzen lekuen, enpresape, normalien kompetitibu hauetiez, beste bizino batakoie, elkarlana erresa hoitzen dauie, klaro, esango dut, fulana eta zutana, bai, beti dau adibideren bat, bai badakizu zemat adibide dauz gizoneskuk hori mitzeko. Azkanien, ikuspuntu diferentietakuz eta hori aberazgarritasune esan bidau. Eta momentu honetan, da diskriminazioa eta gerota handiz haude ikusten gauzen moduen Europa mailan, mundu mailan, eta gaur egun estatuen bebai. Eta ni pentsatut horren kontra aurre eta stop esan bidule. Jaurlaritzan be aitzetu doguz lehen, kargu desberdinetan ibili zala, kultura eta barne sailan, sail bizetan zuzendari moduen, zein esatezan, zer itzezen dauen, zer itzezen zuzendari moduen hor? Bueno, hor zuzendari zen, normalien jentik esatezan dago, zerbitzu zuzendari beta, erderaz esaten zan dago moduen, la mesa de los marrones. Azkanin da zuzendaritza bat horizontala, egin bizu zeure zuzendari desbardinekaz gestionateko espedientiek plataforma batelez, eta gero sarritzen bizu haziendako baimenak, bizu beste departamento batzetako baimenak, eta zuzara hor bidie eitzen zune. Gestio, rekurtso humanuen gestio bebadakozu, aurrekontuena bebai, eta dakozu harreman zuzena zailburu egaz. Beraz, berak dauken helburuek zu derrigortuta zauz, bestiekaz gestionaten helburu horrek lortzeko. Da, departamentu, zelan esango lekidot, azkanien arbitraje moduen eitzen dauna, bai, barrokuekaz, salburuegaz, eta beste departamentuekaz, bai. Ordezkatzen dagoena departamentu azken baten bilera guztietan. Gero Europar Parlamentuen bepillo bat urtetan on zara, orain dela gitxirarte. 15 urte. 15 urte. Eta zer itzezan zuen? Nik ikusitze, ikustezan duten pertsona bat bokazinugaz. Bueno, politikan ez bakozu bokazinue, ez badakozu pasinue, ez badakozu dedikazinue, ez badakozu gauzerk erabakitzeko gogue, zaila da politika itxi. Da, nik hori azken momentura arte mantenidu izan dut. Europako legebiltzarrien zer eitzen da? Europako legebiltzarrien hainbat eta hainbat lege eitzen diez, bideratu, reperkusinu dako jenak, Gero eta gehiago ganera, ez da? Da, berme hori lotuta adibide argi bat imengot. Zue badakizuie, berme ondako atuneruen sektore handibet, garrantzitsue, eta munduen ganera referentzi bet dana. Bueno, honek atuneruek arrantzan eitzeko adibidez Senegalen, Europako legebiltzarrak onartu behar dau hitzarmen hori. Eta hori bideratu egin behar da. Hitzarmen hori espadau, ezin jau arrantzan egin Senegalen, adibide bat ipintzen, edo zeitzeile zen. Vale? Eta behitu zemat hitzarmen dauzen, zemat barko dauzen. Gero, arrantzako politika, Europako politika, da politika nagusi bat. Eta han, esaten badiez, honen beste kuota
onartu biez diez, edo beste neurri, kontrolezko neurri batzuk inbinbidiez, eta lege barri bete inbide Europa guztien, arrantzale guztientzako, bermi hori be, ikututentxo. Ondarro hori be, ikututentxo. Motrekuri be, ikututentxo. Orduan, zein izan da nire bidie, nire lana, adibide honetan, bitertekeri egin, azkanien, arrantzako proposamen guztizek erutekoara, geure arazuek eta geure soluzioek planteatu eta alegine egin, horrek legiek okitzeko gure proposamen guztiek horbarruen. Eta hori esan da hainbat arlotan egindako biharra. Izango txut, gaur egun, errez, enteniten dizen gauzek, roaming, telefonuekaz, orain dela urte batzu zu frantzire zuen da zelako fakture pagate esan duz. Bai. Bueno, azkanengoko txostenaren arduradune legebiltzarri ni esan nahi. Zeitzik, roaming hori gratuidadie espagateko atzerrire zuzenien deizek, beste 10 urteko prorrogi okitzeko. Bertan, aprobadu. Aprobadu, da horretarako inbizu, grupo guztizek azbihar, entzun bizuz datozen proposamen guztizek konsumidoren elkartetik, eta konpaini telefoniko QEP bai, hor badakizue presio handize, zenbat eta merki haue, eurek ire basi itxeo dakoi, eta horre borroka inbizu. Eta gero, estado guztizen, bai menagaz. Bain bedenpora egon ginen, bai onartu gendun, guk telefonu deizek atzerrizen beste 10 urtien espagateko, aprobateko hori be legebiltzarrien. Edo orain, entzufe bakar bat egongo da, ez egoteko kanbizeten, segun konpaini, segun telefonue, hori be bertan onartu gendun. Eta horrela, holan, beste hainbat gauze, ez? Egunerokotasunen, edo pentsatzen dunien, YQE eske Euskadiko proiektu bat, ez da Euskadiko proiektue. Da, Europako proiektu bat, 1900 eta 1984 aprobata dagoena. Eta azkanien da, konexio bat eitzie. Hemen, adibidez, Lisboatik, Europako gorarte, ez? Bai. Eta horre zer topaten dau. Horren topaten dau, infrastruktura horregaz, azteko kompetitibidadie, konexinue, eta ikusitze zenbat auto egongo dizen hemendik 25, 30 urtera, beste bide bat okitzie trenagaz, horrek bide luzik eitzeko. Eta beste alde batetik, kontutan okintze, zenbat kamioi dauzen, gerota gehiago. Bai. Eta gerota txofer gitzi hau, batrena beste ibilbide bat esati. Eta horre proiektu epe, bertan aprobaten diez. Eta rekursuek hori proiektu ejekuteteko gure zatizen Euskadin, handitatoz finanziazio hori be. Adibide batzutiez, bai horrela beste 1.000 adibide ipiniko lekin. Igual ikusten du Europa asa hau, instituzio bat ez tozkula arreglaten zebe, zer ez dauela balizo zetarako, bezero dinote herritarrok, asa hau ikusten dugule, eta azkanin importantzi handizedako Europako parlamentu, ez da. Bai, ni pentsatu ez dule ezetuten, eta nire 15 urtietan makinetzu betan legin egin juz, emoteko ezetuten gure lana. Eta esan bidot, lehenengoku ez dauina interesasko mostraten diez komunikazioko medizo guztizek, ez? Zuk esaten duzun, hau oso garrantzitsu da Euskadintzako momentu honetan konseilu dune, esati, sartundu Bilboko portue ja referentzi modure, hemen proiektu honetan da. Esango da. Konseilu txosten bat, azkanien diktaduraren kontrako, azkanien Europako bizinukan bizeten, zelen txostenatan eta diru laguntzatan egoten zen bakarri nazismoe eta marxismoe eta frankismoe lortu du sartzie eta elkartiek Euskadiko kokingo da Espainia guztieko aukera bat konsegiteko horrek hainbe gauzein dizenak Euskaren alde, diktaduraren kontra, bizinukan biz Europako instituzioena, inoiz, edo badinotzut, lehen imintzote zen adibidezek, edo Erasmus. Gente, esaten zuniz, Erasmusen nuen.
bakasino, banuen programa hoitzen. Ez dakizina da, grazize, legebiltzarra dagoena, hori programin manteniteko. Ze egun zanin krisis ekonomiko itzela 2008 zen, egon zin proposamen batzuk hor kentzieko hori programie. Da legebiltzarra zer konsegidu, ez bakarrik kentzie, dirue gehitzutie. Da horrek, permititen dau, jente gaztiek, mobilidadi hori okitzie, eta Erasmus formazio be okitzie. Beitu, ze garrantzitsu edan Europako legebiltzarra. Pasaten da, ez da lan nahiko ezetuten. Ez dauz tresnak, eta legebiltzarrak berak hainbet tresna dako, bertara zuteko, bertatik eitzeko programak, eta guk onbidatu dugu hainbet eta handipen jiz programa batzuk, ez da? Bai, ez da erresa gentiri eguneroko tasunen sartzi hori, ze medio guztiek ikusten mazu notezir zeintxutiez. Horkotasune, konfliktue, sek saltzien dau. Azkenean, medizuen irudize da, sek saltzien dau, konfliktuek. Konfliktuek saltzien dagoelez, interesaten dozku geure telebizio ikustia aldanik eta jente gehizenek. Hori de informazioak importatie? Pentsatu dut ez. Ez. Beste gauze batzuk. Beste gauze batzuk. Eta orduan hasi bizu, YouTube, bideue, zeure bloga, ez dakizer, zeure tresnak sortuten, bai, ez da erresa. Horben eiko aktibi esan zara, Bai. YouTubeen da. Bai, YouTubeen eta hori blog bat, bai esaten gendu, gure blog bat okingu, geure historize geu kontateko. Eta medizo guztize, gure badu informazio guztize, transparentie, opinio barik okitzie, aldauie dokumentazio guztize, informazio guztize, debate guztizek okin, eta gero, opinioe bakotxak atarra dizela, bai, por lo menos informazio guztize zuzenean. Eta hor bai, blog bat deukido, gaur egun behon dino noiz behin gesatu, zen gendun amen eta grazi txibato modure dako. Europako legebiltzarran onzaran urte guztizetatik, segaz geratuten zara? Gauze bategaz, emoten batzu gino legiten. Gauze bategaz, ez da erreza baina, idea bategaz. Europako legebiltzarrak emoten zuen munduen bizinue, da niretzako gauzeri garrantzitsuena, zeitzik. Zuzauz, Bruselasen. Lehen esan duen moduen, nien hau herrizeri lotuta, hau bermi hori lotuta, hemeko arazoi lotuta, Euskadi lotuta, bizinai estadu baten, Espainian. Bai, hango aktibidadigaz lotu eitzen zu, helau, Europako bizinue, munduko bizinue, eta zure lurraldien bizinue. Da ez bakarrik Europakue, kanpuen pasaten dana, ze harremanak dakuz, legebiltzar modure, estatu batuekaz, kontinente guztizekaz. Nik adibidez, egin dut gauze interesanti inzotena legebiltzarrin da, observazio elektoralak. Kolombia, Perun, Timor-Leste, hainbat lekutan. Eta horrek emoten dutzu, munduen bizino bat, enteniteko sarritzen, notezibele iduten zunien, normalien lineal, esaldiz irakurtzen zu eta listo. Legebiltzarrak emoten zune da beste bizino bat. Enteniteko zer pasaten dan, estatu batuk zerrin jauien, Txinak zer dabil, zer dabil gu Europan. Orduan, zeure komposizio notezi irakurtzeko modue total diferentie da. Beti, nik lehiduten dutenen gauze bat, ez nahi geratzen horregaz, beti dakot munduko hori logiki, jaselan da biltzez beste guztietata, itzen dut puzlentzeko, hori da, niretzako gauzeri garrantzitsuena. Eta frankismo hori lotute, horbe delegazio bategaz jun zinien horrako elgamuro zera, el Valle de los Caídos zera, ez da? Horrin genduna da, diputatu batzuk sortu talde bat, talde informal bat. Frankismoen kontra, ekimenak presentateko Europako legebiltzarrien. Eta engendu zen hainbe bizita, hainbe txosten, erungendu zen hainbet elkarte legebiltzarrera, nire kasuen adibidez, martxuen bosteko elkartea batzorde batera, aurkezten euren arazuek, edo San Ferminez 78ko epe bai bertan egon ziren, eta gero proposamenak kanbizeteko transizioen eirudize Europako instituzioetan. Esaten, ondino dauz kunetatan pertsonak eta dauz partido politiko bat hori ez dauena gure zabaldu.
ez dauena emoten diro laguntzak, emoten dauena, emitzen dauena, oztopo guztizek hori aurrera eseruteko. Eta hainbet aktibiden artien, jungari zen Kuelgomurosera, jungari zen Pazo de Meirasera, jungari zen Leonera, jungari zen hainbat lekutara elkartei laguntzen eta lotura eitzen Europako instituzioegaz. Eta denunzia, txalaketa eitzen bebai, ondino, frankismoe hemen pilpilen dauelaleko batzuetan, eta Fundazio Francisco Francoren disoluzio be eskatu gendun, 10 urte betetu diez orain dela aste biego nahi Bruselasen gonbidatute gonaielako jardunaldi baten parte hartzien, eta azkenean laburpen bat eta liburu bat ataro dugu egindako gauze guztien, eta gu gau be, apurbet harrituta gelditu gara, bilduma ikusitze gero, esan, behitu zenbat gauzein joguz elkarreaz. Izan da, diputatu batzu nartin egindako elkarte bat. Gaur eguneko munduko konposizio gaitzik edo, ez da izaitzik, ez ikusten igual Europa dauzela apurtzuet baztertuten, edo baztertu gura izenien? Pasaten da, Europak dako, Europa da proiektu barri bet. Proiektu barri bet, eta da proiektua konstruzioen dagoena ondino. Zer, Europak inbidau injartu. Da injartuteko zein bide, sakondu elkartasunien. Orain, defentsa dela testala. Noiz ikusi duz haul gauzela munduen. Bestatu batuk esan da benin, nik ez dut imingo zeuen dirue, eta nire eure defentsi dakot, eta zuek zeue konpontu, zeurigaz. Zein zuen, eske, Europak bidau beran defentsie. Ezin zuegon ino menpien, ezin zuegon estatu batuen menpien. Bestela, zer pasaten da? Hori gaur arte, eta Ukrainiaren inbazinue pasarte, ez da esan posible. Azteko, estatu askok esatezan da bilakon, nik ez dut defentsan dirorik imitzen. Da, claro, daku olako diskurtso bat de buenismo, ez du gazta bihar dirorik hor, ja, eta zeure buru defendidu bihar basu, zelan egin gozu. Gu beti, Eusko Alderdi Jeltzale moduren, beti defendatu izan dugu, Europak defentsa bat bidauela. Eta elkarlana egin behar dauila estadu guztiek. Eta hori da, injartu bidune. Zer pasaten da? Energiari buruz. Rusia, hasi denien, moztuten gaza, esan du, ez dako energian eiku. Claro, orain arte bez, beste maten menpe egon gara. Orduen, geure rekursoko kinbiduz. Orduen, hori konsegiten da bakarrik, geure hartien, lana inze, eta geure hartien injartute proiektu guztizek. Beste matzu, esan bigara autosuficiente hauek. Da ondino, eskara. Beitu, geure hartien, ondino, kompetentzi ditzen gauz. Da, adibide bat inmengotzut entenizeko. Asensorak, orona. Gentiek ondo ulertuteko. Orona da gaur egun, asensoran enpresa bat, lidergu dakona Europa mailan. Guzan dago sartun. Alemanian, adibidez, eta arazo pilo bat okin jau, alemanak, askanien, euren neurrizeku daubilakon eta euren asensor. Hola nezin zu egon. Eta hori esaten zuten moduen da, infrastruktura energetikuek. Infrastruktura trenanak. Dolan ezin zu. Ukrainian konsegidu badauie, jente gitzi hau hiltzi hasikeratan. Eta zateku leko guztitara ailegati bakizu hitzek izan dan, tren on batzuk okin jaubilakon, euren artien. Infrastrukture ona okin jaubilakon. Gu gure artien Europan eskauz lotute. Karreterigaz bakarrik hauz lotute. Da, gero bako txaberan ez egintzizek, ez da? Gero, eitzen du, normatibe bat, Europa guztientzako, estado guztize, hau be argiokin bide. Estado Europako lege bat, ez padaui onartuten estado guztizek. Orduen, esaten da binen, Europak esaten dago ez. Europak intzau lege bat, danon adostasunegaz. Orduen, horrek eitzen zaitzuz, derrigortu hori apliketen, zer pasaten da. Aplike bizu momentuen, estado batzuk esaten da, ni berandu hau, nik ez da izer, dain bat espediente dauz, zigortute, estado asko, ez da bilakon betetuten. Bruselasen aprobaten dago legie, gero euren lekutara llegaten da zeneko, ez da betetuten. Orduan, guk zerrein bidu Europa modure estado guztizek, injartu, elkarlan gehiz hau, eta kontuten hartun, eta barneratu,
edo gauzela guztizok alkarregaz ondino gehiago guztiontzako gauzek konstruiten, edo amendik urte askora beste potentzi batzuk gu baino askoz be gehiago izango direla, jartzu hauek ikusten gauzen moduen. Bai. Ondino, ni pentsatut aukeratako zela, bai asko daku, eitzeko. Bai. Orain zeure ibilbideri lotute, duzen galdera batzuk, bale? Bai. Arroz hausen zozegaz. Bardintze ibilbide profesionala, personala, horrokorrien. Bueno, ni nau arro batetik. 27 esan nahien pertsonie, ibilbide guztien jegero be, 64 urteaz pertsona bardinen nahielakon. Amaitu bako zozer? Amaitu bako zeuzer. Bai, gustako jazten ikustie igrekue lotute frantzigaz eta lisboagaz. Gusto txarragaz, geratu zaran zara zozegaz, edo damutu zara zozegaz? Eiz esan ez dakote zen damu, da esangotzu zeitzik. Egon nahien urte guztizetan, emondo hotelakon neure esku egondan guztize. Da orduan, orain dakot, lasaitasune. Burotik endu izinik, zozer? Ez. Gente asko preguntetan ozturen. Eta bueno, faltan botaten zu egon zaren ebelbide esaten zat. Ba ez, zenik erabakizi hartun dut, esan, bueno, hau amaitzua eitzen da, eta bizi baten, jakimizu, ailegaten, egoten, eta alde egiten. Eta nik hori eitzen badakitz. Gune edo momento on bat, bapakarrik. Politikan edo... Zeukusunen. Hombre, momento on asko dauz. Bai, ez da erresa. Ez da erresa esati. Momento benetan txar bat, momento benetan nolan mingarri esan da, neu presidente egonda, 3 pertsona hilzauinien deuren etxitara runbiarra arpi moten. Momento latxak. Bai, gogorra. Total gogorra. Eskatu dotxuien raruena? Ez da etx, igual karbuno zaran y non horretordatzu zozer eskatute. Eskatu doztien gauze bat raroin jaztena, erretrato bat neure eskuena. Bai? Bai, raroin jazten, bai. Eta esan dotxuien politzena, gozuena, eskergarrize edo gratifikantie? Bueno, orokorrien neuretzako gratifikantie bakizu zer dan, jentik deitzuten txunien, edo eskribiten txunien, pentsata aldotzazule lagundu. Horre momentu niretzako, enbede esan, nik beti pentsa izan dut, baten bate deitzute matzu, eskribite matzu, zeure laguntzinu eskatute matzu, da eskertutekue, zeurregura dugu esan, zutaz konfiantzi dakola, eta zuk konfiantzori bueltan emo bitzazu, aldozun guztize eintze. Esan dozti bai, proiektu baten, edo nonon sartun dezauzenien, dokumentateko edo zakitzeko horreri buruz, baitzen zara total asko involukre, jentikaz bero egin, urretu jentine, elkartiek. Bai, azken batien, politikan gauzenok, ez dakigu dana, da gauze batean azazten zanien, ignoranti zara, nik arlo baten aztemanai, gai batean aztemanai, nitako tarduri hori bideratuteko, benik ez da idana, eta zerrin bidot berba, dakizinekaz. Eta además, gustaten jaz kontrastie, eta jentiek openino desbardinek okitzeko. Ze pentsatot hori dela beraztasune. Eta gero, alegine, konponbide bat danon artien konsegiten. Hori pentsatot hori dela balore bat ezin dena galdu. Politikan, ez politikan eta ez organizazio guztizetan. Bai horretarako, borondate ona eskatu bide danari. Bai. Lehenin jogolan pinzeladatxu bet estatuko politikeri buruz, ez da? Ze motz daudana, ez?
Bai, ni pentsat dut honek ez dakola irtenbide honik, eta azkanean kasgora gauzela imitzen demokraziaren ardatz nagusienak. Eta niretzako demokrazia baten ardatz nagusiena da errespetue. Errespetu galtzen baso, eta ni pentsat dut momentu honetan errespetu galdute dagoela, ez dako soluzio horrezik eta etorkizune be kolokan dau. Da gaur egun ikusten ari garan irudia, ez da ona. Eta pentsatu Alderdi Popularrak ezin dagoela lehenengo, orain dela egun gitzi izan hauen irratizen bai, neuri esan dostien nakaitzik, Alderdi Popularrak ez dau parkatuten Eusko Alderdi Jeltzaliek Mariano Rajoyen kontra mozinue bota biharra. Hortik aurrera, eurek ez da hoi egin ezer. Eta ez da hoi soportaten oposizioen egotie. Bigarren arazuetako jena da Alderdi Popularren barruen, zitzik, dagolako Ayuso bat, eta ez bakarri beran gabinetie, Alderdi Popularreko beste pertsona batzuk, sinistuten dauina beren lidergoan, oraingo presidentien Feijóon baino gehiago. Eta borrokie edo barroko pelikadi be badako je. Eta horreri be pentsatzen dauie aurre engotxoiela, gerota gogorrauk esan da. Eta hirugarrena, ikusten dauela kon Vox, berapaino diskurso gogorrauegaz, boto gehiago dakola. Eta hori beran kontra du. Eta nik, batzuk Alderdi Popularrekuk esetuten dut eta esan zati, esabiltzezi bape ondo. Mesedi dauzitzen. Zu esauzie zeuen lekue abandonaten, erdiko, zeuk esaten zuena, erdiko leku bat, eta muturreraina zuten. Eta gero, jente askok, nik batzuk esetu dutez, ezke, esari kreiblik, ze esetuten bazeitzuzie, badakizi olakuk esarina, da orduan zauzie teatro eitzen. Da teatro eitzen dauen personiek, ez dau konfiantzari transmititen. Orduan, pentsatut, kanbizein bizuela. Esan bidope, Alderdi Popularreko batzuk dinoi, bai, azkanien hasi da hor burbile bueltaka, eta gero beste alde batetik, juezakaz eta azkanengoko urtitan ikusten dune, hau ez da hasi orain. Zarritzen aitzetuten dut, legebiltzarren egon gari nien, Euskadiko legebiltzarreko maizen inhabilitazioaz, makinetzu bet gauze sententzi pasazien legez kontra sententzi politikuk esan diez. Da hor momentuen Alderdi Sozialistie be konforme egon zan hori pasatigaz. Horren, zer ikasi bidu? Azkenin demokrazizen instituzioek, ardatzak, baloriek leko baten dauzela. Eta zuk ezin zu kanbize, segun zintzen zure interesa. Ze momentu honetan, zuk hori mantenite mazu, urrengokuen zeure kontratu. Eta Alderdi Sozialistan pentsatu dauela orain, hori bun beran antzien, hartzien, beran kontra, orain dela urte batzuk, apoia dauna, edo lagundu dauna, edo ez dauna salatu. Demokrazia ez da erraza. Egunin inbide. Erdizen zauzenien, leko batzutan emoten zui alde batetik eta bestetik, ni pentsatut hori esfuerzue egin bidela. Ametik etorkizune, edo itzen dauie hausnarketa sakon bat alderdi nagusizek, edo ni pentsatu dut dauzela plataforma egokizena imitzen Voxen alde. Espainia mailan. Hemen Euskal Herri zen gauze diferente ikusten diez, ezta? Nik Euskadin pentsatu dutena da, eta aleginekin bidezela, estabilide instituzionala manteniteko. Estabilide instituzionala da, además, guretzako, orain dela egun batzuk egon nahi olako hitzaldi baten, eta Europa mailan eta Europako instituzioetzako be, Euskadin dauen estabilidadie askanien da kompetitibidadien eta ongi izatiren referentzi bet.
Zuk estabilidade politiku dakozunien gauzek aurrera erreza beruten zu, eta agentientzako referentzi modure estabilidade dauelekuen, erreza etorko diez. Espainia momentu honetan dauen irudiz emoten, sektore askorentzako, dino, handauen inestabilidadegaz, nor zungo da, nor sartungo da, zer eingu. Orduen, Euskadi momentu honetan isle bata, eta nik pentsatzen dut, alegine inbidule, hau manteniteko holan. Kanbizeten temie, lehen haitzetuzu, ez da? Ez da izemat urte, 24 orduko agendakaz, ez da? Zelan eruten da hori? Bueno, ezin zuerun espadakozu pasinue, eitzen zunegaz espadakozu bokasinue eta espadakozu ilusinue. Politikan ilusiniokin bizu, gogue, pentsaten zulakon gauzek ali izango zuzela egin, eta gero, beste gauza bat, nik hasikeratarik okintzot lelo bat, eta da, ailegaten dizen, mezu guztizek erantzun bidiz. Osea, zuk ezin zu politiko moduen, mezu bat hartun, bardin idatziz, telefonos, eta erantzun barik geratzie. Aste bete tardako zu, 10 egun, ordu bete edo 7 egun, erantzun bet bide. Orduen, horrek eitzen zu, egotie, konprometitu urteko egun. Ganera hori eskertetuko da, ez da, beste mandintzako. Ezken nin neupe, ez dut hartzien ondo, baten bateri idazten batzat eta espadoste erantzuten. Orduen, neuri jaztena gustaten, neuri eitzie, nik etxagure inori egin. Claro. Bai, argi dau. Jubi esara, eta orain zer ingozu? La gran pregunta. Bueno, orain nau tertulia baten noizipein, nau lako gauze zueltuk eskatuten doztinak eitzen, momentu honetan neuretzako bizandu denporie, eta aurregaz denporigaz gauze handizekin barik, gudo disfrute. Politikari bet, haulan referente bat, zuretzako? Bueno, ni inoizen nahi esan olako referentiko okitzeko. Gaztetari pez, dino, un musiko, zoratu musiko bateaz ez. Guztia bata oneitzi, besti eitzik. Eta politikan be, antzien, referente asko dauz, eta nire alderdi politikon hainbat referente dakotez, eta horregaz geratuko nahi bai. Eta pertsonaia referente bat, ez dako zetan esan famoso bat, Ni pentsatuta, pertsona eta hitz egiten dugunean, edo berbaitzen dut, lehen hasi gara esaten, Bermio, zerzara, pentsatu hor, persona referente bat, eta pertsona importante bat dizela, Bermioko Andrak. Benetan. Ikusten du noiz behinka ganera aliaten dizolako notezizek, betiokin jauie protagonismo bat errezen. Beti esan diez antara injartzuek. Inoiz egonda udal bat Andrak azbakarre gobernata, eta herrize da, eta izan dalakue, ni pentsatu dut, okintzulako Andrak. Da bitu, beti akordaten nahi gauza bateaz, ni eroinien epokaku nahi, ezta? Eta gero torzan zida. Nortzuk esan ziren momentu horretan kalera urten zauinak esaten gure seme-alabak geizotasun betakoie, da laguntzinu bidauie, eta arpiemo bidu. Andrak, beti. Amak esan ziren. Bai. Andrak eta amak. Bai. Eta amumak. Orduen, dinozunien, pertsona bat, nigeratuko nekin nahi, Bermioko Andra guztizekaz, neuramatik eta amumatatik hasitze. Amets bat? Amets bat, behitu. Bizitza guztizen okintzoten lasaitasune ez galtzie. Eta zer gustatzen atzuitzie zeure denpora librien? Bueno, behitu. Orain okingo zueta. Denpora librien okintzoten gitzi, nire asko gustatzen jaz, brikolaji itxi, asko gustatzen jaz, jostie. Momentu honetan, beste lagun bateaz, sukaldaritzako kurtso baten be hasi gara, eta
Eta dekorazioko, entretenimentuk bebadakotez. Esan, zinera zuti gustatzen ez asko. Lehiduten zan baino askoz bikitzi hau. Pitzatu biharra etxik izan dela. Bai, badakotez, gauze asko, ez gauze bat fijue, bai gauze asko entreteniteko. Toki bet, Bermiokue, holan berezize? Torronterue. Bidebarrietan zan jo nahilako netxien, da Torronteroko gaur arrantzaleen museudan lekuen, Bai. neuramabe bizikuk dalakon. Berba bat, Bermiotarrez? Alabatzi? Alabatzi. Eta esakera bat, Bermiotarrez bai? Neure amatzu gabinak esan dozkunien zeuzer pasat esan danien, ara, aurrera beti mari beti. Eta mari beti, Bermioko Andre bat esan da. Bai. Bai. Liburu bet? Liburu bet, behitu. Ni normalien pelikule bat ikusten dutenen eiaz gustaten. Asko gustabai ez pelikule be, bigarren bidarraz ikustie. Da, liburu bet igual. Behin egin eskero, nahiko. Bai dau, liburu bat, 3. aldiz irakurri izan dodana, eta da, unamunon bat, 20 urteaz lehidu nauen, San Manuel, inmartir. Zerpentsa asko emondozten orduen, eta da liburu bet, buruteki estena kentu, eta da fedeari buruz, sinesmenaren reflexio batzuk, eta oso interesanti esan dena. Markatu inauela liburu horrek. Orain pregunte bat, danok zeupe pentsatzen dut bardin erantzungo zule ez da. Pregunta trampa esaten zati gonbidatu guztizeri. Denporie atzerantz botateko aukerie okin bazen du, bardina izango sinateke edo zer aldetuko zendun. Lekido kanbizeko zer. Ze askanien, nien nahi damu inoiz eitzen dotezen gauzeka zeitzik. Seguramente zirkunstantzi bardinetan, danok gauze bardinen goleki duelakon. Zaten, después de verle las orejitas, orduen, da bainutzu, nik neure bizitza guztizen enjotezen gauzek beti enjot borondate honez, ez dut inoiz inori kalterik batzat parkatu, bai intentzio txarragaz bez, da aurrek emoten doz neure harimien tranquilidadie, eta aulan egoteko ametxe egiten dut. Bruselas, Gasteiz, edo nondidan, Bermiora ailegak eran, etxera etorrek eran bueltan, zer etortzen da txugurura? Bauri, etxie, abrazue, afektuek, berotasune, eta, sobre todo, ikustie, itxosoko hori zontie. Ni horregaz aizu nahi, txikitzen pentsate esan dut, mundue Bermionako baten dela, ze, klaro, trena Bermionako bat esan da. Bai, gero zut esan nahi ara mollera din, anatxin zeu zerron bidau. Eta nahi deusi konture nagusi zeu esan arte, horre pentsamentuk zemat kondizionan nauen. Ze puntotar arte, behitu, lehen esan zute erretratu legebiltzarrekue oukalelleri esan otzan, da erretrato, pintxeta daun erretrato bat, da ibili ginen herrizen topaten leku bat, eta ni berari kontan otzan, elkarrizketa baten, izaskun da zelekotara, eta konbertsazio baten, da batek esan oskun, zeitzik ez usara lamera puntera, eta, ibili ginen erretratuko ataten, enjosten, dalako baten, dinozte, izaskun, bakizu segaz eusin nahien konturen, ez, banau erretratu ataten, da horizonti hor, eta trenan bide ikusten da. Babitu, bueltan, erretratu legebiltzarrekuko hori dako. Bai, trenan bidie, eta itxosun horizonti da, gauze politxe pasei azten, horregaz erretratu gaz. Bai, zerago konsidentziz ez da. Bai, da pentsa barrik izan zen, esan dozkun bate, talatik, eta ara, zure gure zuen da. Bai, izango hori ez, da jain zago nien, bau ikusten da. Ze ondo. Baten batek ekargaitzuz bertora, harimek edo, ez dakitz. Izin iztuten dut harimetaz eta gauzetaz, Oitxure bat, Bermiokue? Oitxure bat. Ipentsa dut, oitxuri baino geutakule herri modure intangible bat. Eta da,
transmititen duen posa, eta dakigule dana celebraten. Eta gu geu eskariz eusten konture, baina niri hainbet kanpoko jentek esan dozt. Beitu, haute esan aizen nire eskoltakaz, sarretzen, San Juan egune, da gero dako, San Juan de Goya, eta dako, San Martinek, eta zer pasatzen da, menerrezen, zuek dana celebraten zuen, bai, darraina soka, eta Andrameizek, eta Andrameizek pesemat, bane pentsatut erremodure aurri intangibli dakule. Dakigule, disfruteten ganera, geure historiregaz eta geure tradizinukaz. Eta hori, esto pentsaten galdu bidunik. Bai. Amaitzuteko, zeure gustoko kanta bat? Bitu, agur Euskal Herria hemintzot, pentsaten dute letri lehidute, eta hori beda, orain, izango lekidot, hainbat esan behitu ibilbide honetan, eta kontzertunak eta bai, aurregaz eratuko nahi. Ze horrek errepresentaten dau, gauza asko. Batetik, behitu, Euskaditzik aldein zegoen hain jentek. Gauze politikuk edo ekonomikuk aitzik. Itxosoko jentie. Kanpun dauenien, edo atunerutan hainbeste denpora, da momento importantetan ez dauz familiaraz bai ikasten eta lanien zuzenin kanpora be, askanien zer guzu. Euskadire guzu etorri. Bueno, benetan ikaskun gusto bat esan da, zegoaz berbaitxie eta apurtxue gehiago, zeu ezetutie beste perfil bat, apurtxue eta danataiku liburu inzu berba, mi esker benetan, etorti gaitxik. Zeuri eskerrak. Eta invitazio gaitxik, bai. Bai, zeuri etorti gaitxik. Zeure kantigaz, urren gora arte, izaskun, eta ikusiko gara hortik, eta hemen itxitzen zaitzuteru, kanta horregaz, Iñaki de Pablo, Luis Carlos Gil eta Maia Azaizar, Trigo Limpion eskutik, agur Euskal Herriari. Eta zueri, laster arte, beste bermiotar bategaz, etorriko gara eta ongo gara, emetik, gauze gizau kontaten. Gaztetatikan herritik kanpora estrangeri aldean pasadet denbora herrialde guztietan tokionak badira baina bihotzak dio zoaz Euskal Herrira herrialde guztietan tokionak badira no hay pustera